Bueno, zipot ez dago gaur indar askorekin, badiru dienez. Bai. Atzoko pintxo lehiaketan gehiagi jano. Bai, bueno, bai. Aurtengoa karrero xamarrak izan dira jai hauek. Zipot gogoratuko zera hemen, karpa jartzen genuenean, ez? Zenbat momentu hon pasaitu gonguk hemen. Bai, herri bazkariak. Txofren parantza, sardina da. Jolasak, aur jolasak. Txokolata da. Kale jirak. Tamborra da. Bertxo poteoa, bueno, milaka gauza egin ditugu, baina, bueno, urtengoa arraro xamarra izaten ari da, baina, bueno, hemen txagaude. Bai, hori da, guk, lengami guk gauza atarri genekan zala festak ingo genitula. Modu simbolikoan, edo jukitara landua batekin, ingo genitula, eta batez ere egitearen guztia arduraz eta segurtasun neurria mantentzen egingo genula. Hori, zan, fijo, legame. Bai. Bai, da gainera, bueno, jai bat zordetik eta hainbat, bueno, gure egitaragua prestatzen aritu gara hilabete guzti hauetan, eta hainbat gauza bertan bera gelitu behar izan dira, osasun krisia dela eta, baina beste gauzatxo ekintza batzuk mantendu ditugu. Eta ekintza horiek izan dira, ba, segurtasun neurria mantentzea ahalbidetzen ziguten ekintza horiek. Asko goratu gara baita ere, krisi honetan zehar, gure auzoko ostalariekin. Eta hori dela eta, ekintza txobat egin genuen atzo, zuk aipatu duzun pintxo lehiaketa, ez ipot, ze goxoak zeuden atzoko pintxoak. Superronak! Auzoko amabi tabernetan, pintxo lehiaketa egin genuen, eta txoko erramirok irabazi zuen, oso goxoak zegoen, por cierto. Eskerrik asko, eta zorionak parte hartzaile guztiei. Bai, bai, bueno, egon gara elkarlanean orokorrean jaiak antolatzerako garaian auzoko eragile desberdinekin, ba, adibidezuk esatezun bezala, ostalariekin. Baina legami ezin dugu iguala esan udaletxean inguruan. Ez, ezin dugu iguala. Ba, ez, zipotz, tamalez ezin dugu berdina esan, eta agia da, egoera arraroa dela, baina gozoko jai bat zorretik, ba, borondate guztia erakutsi dugu hilabete guztia guetan zehar, harremanetan egon gera udalarekin, eta esan behar dugu, ba, berein partetik ez dugu laborandate berdina ikusi. Azken momentura arte ez dugu jakin plazarik izango genuen, gurekin zaka aurrera eramateko. Eta aldiz, ba, bueno, udalarenak diren beste ekimen asko, San Juan gaua esate baterako, jazaldia aurrera atera dira, eta herriko jaiak, ba hor, oztopa jarri izkigute, eta ez dugu jakin azken momentura arte zer egin. Gainera, guk ere borondate guztia erakutsi genuen arduraz ekintza simboliko batzuk egiteko jaietan gaudelako, jaiak antolatzen ditugulako auzotik, auzoarentzat, eta hortan ere ba hori bai aipatu beharko genukela gaurkoan. Bai, ez digute aukerarik eman ardura sikiera zer antolatzeko. Ez digute aukerarik eman. Baina bueno, legami, aurten importantea da. 30 urte bete ditugu legami. 30, eh? 30, barkatu zipotz. Errex esaten da, baina 30 ditugu. Bai, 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 eta bueno, ba, aurten ezingo dugu ospatu nahi dugun bezala, datorren urterako utziko ditugu ospakizunak, baina bueno, haizu, importantea, bikoitza! Legami, bueno, zema pintxo jango ditu da nik datorren urtean. Hori da, datorren urtean ospatuko ditugu behar den bezala, eta bueno, aurten aldena, bintzat, jai giroan abaritu dadila auzoan zehar. Besterik gabe, Laister Kartonen emanaldiarekin utziko zaituztegu, etortzen denean. Ez dakit iritsi da. Iritsi da. Eta bien bitartean, ba, disfrutatu. Eta, gora zipot, jaiak.